Hemen material paramagnetikoaren adibidea aurkeztu egingo dugu. Ze hori izango dalako guk erabiliko dugun adibidea gure azterpen estatistikoak egiteko. Leheneko sistema aurkeztu egingo dugu, hemen txagertzen dira atomoak, gorriak direnak dira, hauek osotzen dute alako sare kristalino perfecto batera bat ordenatuta dagoena, baina hortaz gain, hemen daukagu, berdean agertzen den zi honekin adierazten duguna, hori da atomo bakoitzak duen momentu angeluar osoa izango dana. Badakizue J hori izango dela bere ekarpen orbitala L gehi espina, ze elektroiak espina dutelako. Orduan, ikusten duzuenez, Jaren modulua demagun zehaztuta eta finko bat izanik, orduan J karratu demagun finkauta gorarren, J vektorea, norabait, bakoitzak izan dezaken Jaren norabidea, diferente izan alda. Beraz, ikusten duzuenez, hementxe Jak erabat desordenatuta agertzen da. Orduan, gure hortaz gain, guk orokorrean erabiliko dugun hurbilketa hemen izango da atomoen arteko elkarrekintza arbuiatuko dugu, eta bakarrik atomoak nolabait guk independenteki bezala kontxiatuko dugu. Elkarrekintza zerekin etorriko da? Elkarrekintza dator kanpotik aplikatuko dugun eremu magnetikoarekin. Orduan, orain sistemaren gainean, gure solidoren gainean, kanpoko eremu magnetiko bat aplikatzen dugu, eta kanpoko eremu magnetiko hori atomo bakoitzarekin elkarrekintza bat dauka. Zein da eremu magnetikoa eta atomo bakoitzarekin daukagun elkarrekintzaren jatorria? Bada, atomo bakoitzak izango du baita momentu magnetiko bat. Eta atomo bakoitzak duen eremu magnetiko bat izanik, eremu magnetiko hori eta atomo bakoitzak duen momentu magnetiko elkarrekintza badakizue adierazpen hauxe dugula. Beraz, hauxe izango dugu eremu magnetiko eta atomo bakoitzarekin arteko elkarrekintza. Hori bai, zein da atomo bakoitzak duen eremu magnetikoen adierazpena? Hau duzue hementxe daukazue atomo bakoitzak duen eremu momentu magnetikoaren adierazpena. Guk hementxe bakarrik adierazpena aurkeztuko dugu, eta baita azalduko dugu zeintzuk diren, hementxe agertzen diren osagai diferenteak, baina ez gara ziziko zein den adierazpen honen jatorria aztertzen. Orduan, lehenengo eta behin, buruan eduki behar dugun gauza bat da momentu magnetikoa, atomoan agertzen den momentu magnetikoa, eta atomoak duen momentu angeluarraren proportzionala dugula. Azken finean, momentu angeluar horrek esan nahi du elektroia biraka duela, eta biraka hori egoteak horrek sortzen du momentu magnetiko bat. Orduan, hortaz gain, hemen agertzen da proportzionaltasun konstanteak agertzen da, basati H barra hori da unitateak, JH unitateak duenez, orduan sati H barra orduan egiterako orduan unitate adimentsuala geratzen zaigu Jaren ekarpena, eta dimentsioak nondik datoz? Hemen dagoen ekarpen honetatik datoz, hori da mu azpide hauxe da borren magnetoia, borrek garatutako adierazpena, horixe dugu, borrek lortutako bere atomoaren ereduan, hidrogeno atomoan, elektroiak, oinarrizko egoran egonik, nukleoaren inguruan biraka egoteagatik sortzen duen, adierazten duen momentu magnetikoaren adierazpena dugu. Eta bere adierazpena hauxe dugu, E bideratxe barra sati bi, M hori elektroiaren masa izanik. Beraz hauxe dugu borren magnetoia, eta hortaz gain beste ekarpen bat agertzen zaigu hori, hementxak da G'(L) hauxe dugu Landeren faktorea, eta hauxe dugu faktore geometrikoa dugu, eta kasuen arabera, Jaren arabera, bat edo beste bat izan dezakeguna. Ordan, kasuen arabera, aztertu behar dugu, edo eman beharko digute zein den kasu horretan daukagun Landeren faktore. Faktore geometrikoa dugu, azkenean proportzionaltasun konstante hori zehazten duen faktore bat izan. Azken finean honekin adierazten duguna da, atomoak duen momentu magnetikoa zuzenean, atomoak duen momentu angeluar osoaren proportzionala dugula, eta hau izanik egingo duguna izango da hementxe daukagun adierazpen hori,
energien adierazpenen barruan sartuko dugu. Eta hori horrela izanik, orduan, daukaguna adierazpen hauxe dugu. Horretarako, gu kontsiatuko dugu, gure B eremu magnetikoa zeta norabidean dugula. Hori beti egin dezakegu, azken finean B eremu magnetikoa kanpoko eremu magnetikoak izanik, guk beti egokitu dezakegu gure referentzi sistema honetara, eta zan beti jarriko dugula gure zeta ardatza beren paralelo. Orduan, hori horrela izanik, geratzen zaigun energiaren adierazpena, lehen egindako ordezkapena eginez, hause dugu. Non ikusten duzuenez, hementxagertzen den osagaiak dira, zati H barra, konstantea, landeren faktorea, konstante bat, borren magnetoiak, beste konstante bat, beste konstantea, eta konstantea ez den gauza bakarra, da hementxagertzen den J azpi zeta, eta hause dugu J-aren magnetikoaren zetarekiko duen proiekzioa. Baina bekadakizuen mekanika kuantikoan dakizuenez, horrek arditzaken balioak, balio diskretoak direla. Eta esate baterako, esan dugun bezala, demago J karratuaren balioa nolabait zehaztuta dagoela. Hau da, atomo bakoitzak duen momentu angeluar osoa zehaztuta dagoela. Horrek esan edu, momentu angeluarekin lotutako zenbaki kuantikoa J zehaztuta dagoela. Baina J-zetak balio diferenteak lortu ditzake. Hori bai diskretoak dira. Eta hartu ditzaken balioak dira M azpi J bider H barra. Non berriro, M azpi J da proiekzioarekin lotutako zenbaki kuantikoa. Eta M azpi J karritzaken balioak, baldin eta J-aren balioa zehaztuta badago, doaz minus J-tik, balio minimoa, J balio maksimoa. Eta posibleak diren balioen arteko aldea, batekoa izanik. Beraz, urrengoa, txikienetik hasita, urrengoa minus J gehi bat izango lirateke, eta eta maksimoen aurrekoa, J minus bat izango litzateke, eta Eta beraz, hau horrela izan da, atomo bakoitzak eremu magnetikoarekin duen elkarrekintza dela, eta duen energiaren mailak hauetxek dira. Non ikusten duzuen MJ-aren proportzionalak dira, azken finean beste guztiak konstanteak bai ditugu. Non MJ karritzaken balioak, baldin eta J karratuen balioa zehaztuta badago, orduan balio diskreto hauek bakarrik izan aldira. Orduan, honen hementxe beraz egin duguna izan da aurkeztu egin dugu zein den guk aztertuko dugun material paramagnetiko hause, badakigu zein den atomo bakoitzak dituen energia mailak hauetxek dira, eta orduan gure helburua, ondoren helburua izango da estatistika egitea eta ikustea zenbat, adibidez, zenbat atomo dauden maila bakoitzean, eta edo energia, eta hainbat funtzio termodinamiko diferenteak lortu ditzakegu. Oinarrizkoa badaukagu zein den atomo bakoitzak dituen energia mailan adierazpena, eta ondorengoa izango da zuzenean estatistika bera aplikatzea.